Eleriz, Madi ama şahtuari etxean zuekin bizitzea proposatu diozu. Madik nahiago du zahar etxera joan. Eleriz hasita iguna bertsu zortziko tipia. Gogoan dut amaio, nera benintzela, utzi hori nuela, etxeko logela, bilta garbiko zabor, ondo bat bezala, sinetxizazu otoi, aldatu naizela. Zure etxean bazakta zikina edonon, nola egingo dizut guaikoan jaramon. Bikote okan dezazun beharko dut itxaron, zahetxean nahi dut lagunekin egon. Baina nire etxea dugu debaldea, eta onartu zazu nik egin galdea. Zarretxearen ilan Kristoren aldea, zuretako berritu baitut sukaldea. Beraz nahi duzu zure ama sukaldatzen, trampan enaiz erori ezabiltza zuzen. Mil aldiz erran dizut gajasika ozen, zure sakurzikina ez dut soportatzen. Erran duzuna ama ez dugu gezurra, sakurra ezin maita alferrik beldurra. Hori bada bakarrik daukazun makurra, ezpeari emanen diot nik sakurra.